Txantxan! Urtero, ogasunak gure diru sarrera guztien datuak jasotzen ditu, eta horrekin kalkulua egin. Zenbat diru jaso dugun, eta horren zein euneko jaso duen berak PFZ-aren bidez. Kalkulu hori eginda, zenbaki bat ateratzen da. Tokatzen zitzaiguna baino gehiago ordaindu badugu, dirua itzultzen digu ogasunak. Eta ez bada horrela, ordaintzera behartu. Baina, nola erabakitzen dugu gure nominaren zein euneko ordaindu? Lasai. Horretarako bigarren taula bat ere badago. Lanaren gaineko erretentzioa finkatzen duena. Hemen daukazue berriz ere Bizkaikoa. Taula honek esaten digu urtean eta soilik lanagatik jasoko dugun diru totalaren arabera horren zein euneko ordaintzea komeni zaigun, ogasunarekin berdinduta geratzeko. Ohar bat hemen. Garrantzitsua. Informazio guztia eskuratzerik badu, zuzenean egiten digu proposamena ogasunak. Ordaindu behar dugun edo ez, esaten digu, eta zenbat. Baina ez da beti horrela. Proposamenik jasotzen ez dugunean, gutako bakoitzaren zeregina da gure nominak, fakturak, kontratuak edo beharrezkoak diren dokumentu guztiak aurkeztea. Kalkulu hori egin ahal izateko. Hori da errentaren aitorpena esaten dioguna.